Eiderren marrazkisekin, ikusiko zuen moduan oso polikia geratu da, eta uste dut bete berrian asmatu dagoela. Eta irudixak oso dela. Iruin xumea ez da barri, eguneroko bizitzakin lotuta dau. Lehiotik begira neuela sortu zaten hau idazteko ideia gabe baten. Etxeko lehiotik argi bat ikusten eben, beti piztuta hauena, eta pentsa nuen, zein biziko ete da hor, zatik egongo da beti piztuta. Eta egoerak imaginaikien hasi nintzen. Eta hola sortu zen ipuina, eta Mireia bebai, ipuineko protagonista, bera da 11 urteko neskatila bada, jakimina handikoa, irudumen handikoa, eta bera da argixan misterioa ikertuko dauena, familixakuen eta lagunen aholkuakin eta laguntzakin. Ondiok ez dakit, zein bizidan lehiotik ikusten duten etxe horretan. Ez dakit zatik eukiten dauen argixa piztuta goizeko ordu txikinetan, eta gisa esan ez dako jakiteko aparteko gogorik. Baldin makein misterixorik ez da egongo, eta misterixo barik bizitza apur batea aspergarrixagoa da. Ez duzu uste?